Camus, Kierkegaard, Sartre irentzi egiten genituen garaian, orduan irakurri ahal izan genuen zer eta existentzialismoa euskeraz. Eta modernagorik ez zegoen orduan, ez? Orduan halako gizon modernuak ze egin zezakeen euskaltzaindia batean. Nola? Zei galdera. Eta dira gutxikorabeherak euskal gogoratzeko. Gogoratzeko, nahi gogoratzen, eh? Zilarrek, irraundoko egoeran... Zarra nahi ja. Egin beharra zegoen gauza guztien intuizio importanteenak izan ditu. Kultura modernoa landu egin behar genuela, euskarak baserritik atera eta kalera etorri eta landu egin behar zuela, novela berria behar zen. Bueno, orduan konta eguzu, noiz hasi zinen euskara ikasten?